Aitaren, eta Semeren, eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristu gure jaunaren grazia, eta jainkoaitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Senideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozurratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Cristo erruki. Jesus jauna, gure aldetoiz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan. Egin dezagun otoiz. Jainkoa guztiuna, zure seme Jesukristoren igokundea garaipen gertatu da guretzat. Etaren gorputzeko garenok ziur itxaro dugu. Gure buru denak duen aintza izango dugula geuk ere. Egizu, egia honek bete gaitzala
pozez eta esker honez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santorekin batean, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostolen eginan liburutik. Teofilo maitea. Nire lehenengo liburuan hasieratik zerura jaso izan zen egun arte, Jesusek egin eta irakatsi zuen guztia idatzi nuen. Zerura igo aurretik Espiritu Santoren eraginez aginduak eman zizkien berak dien... Apostoloen eginan liburutik. Teofilo maitea, neure lehenengo liburuan, hasieratik zerura jasoa izan zen eguna arte, Jesusek egin eta irakatsi zuen guztia idatzi nuen. Zerura igo aurretik, Espiritu Santuaren eraginez aginduak eman zizkien berak aukeratutako apostoluei. Jesus apostoluei agertu zizaien beren ekaldiaren ostean eta bizirik zegoeneko froga asko eman zien, 40 egunez bere burua ikustera emanez eta jangoikoaren erreinuaz hitz eginez. Haiekin bazkaltzen ari zen batean, hau agindu zien. Ez alde egin Jerusalemdik, zaudetean nik aitaren partetik egin dizuedan agintzaria bete zain. Joanek urez bataiatu zuen. Baina zuek Espiritu Santuaz izango zarete bataiatuak egun gutxi barru. Orduan, bildurik zeudenek galde egin zioten, jauna, orain ezarriko alduzu berriro Israelgo erreinua? Jesusek erantzun zien, aitak bakarrik du hori erabakitzeko ahalmena eta ez dago zuen esku zein aldi edo unetan gertatuko den jakitea. Baina zuen gain jaitsiko den Espiritu Santuaren indarra hartuko duzue eta nire lekuko izango zarete Jerusalenen, Judea osoan, Samarian eta lurraren azken mugaraino. Hori esanik gorantz igo zen Jesus haien begi aurrean, hodei batek begietatik ezkutatu zien arte. Oraindik zerura nola zioan begira zeudela, zuriz jantzitako bi gizaseme azaldu zitzaizkien ondoan eta esan zieten, Galileoarrak, zertan zaudete hor zerura begira? Zuen ondotik zerura igo den Jesus hori, zerura joaten ikusi duzuen bezalaxe etorriko da berriro. Jaunak esana? Jaunari San Pablo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik, senideok. Jesukristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman diezazuela espirituarekin jakinduria eta goi argia, bera ezagutzeko. Argi ditzala zuen barruko begiak jakin dezazuen zer itxarotera dei egin dizuen.
zein handia den sinisten dugunon alde erabiltzen duen ahalmena. Ahalmen eta indar hori Kristogan erakutsi zuen Jainkoak. Berau hilen artetik piztu eta zeruan bere eskuinaldean eseri irazi zuenean. Jainkoak aginte. Botere, indar eta nagusigo ororen gainetik ezarri du Kristo. Eta mundu honetan ez ezik datorren munduan ere aipadaikiten izen ororen gainetik. Dena jarri du Jainkoak Kristoren oinazpian, eta berau ezarri du denen gainetik, Elizaren buru. Haren gorputza da Eliza, unibertsoa erabat betetzen duen Kristok betea. Jaunak esana? Jesucristo Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek adierazi zien mendira. Ikusi zutenean, gurtu egin zuten, batzuk ordea zalantzan zeuden. Jesus, hurbildurik honela mintzatu zitzaien. Aginpide osoa eman dit Jainkoak zeru lurretan. Zoazte bada eta egin herri guztian nire ikasle, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz, eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatziz. Eta ni zueuekin izango nauzue egunero munduaren azken arte. Jaunak esana. Eskerrak zurik jauna. Gaur, ospatzen dugun misterioak jaunaren igokundeak. Ez gaitu urruntzen Jesusengandik. Alderantziz, modu berri batean hurbiltzen digu. Askotan pentsa genezake Jesus zerura igotzeak utxune bat uzten duela, baina gaurko irakurketak erakusten digute ez dela agurra, baizik eta presentzia berri baten hasiera. Evangelioan entzun dugu, niri eman zain botere osoa zeruan eta lurrean. Hau ez da nagusikeriazko boterea, baizik eta maitasunaren boterea, gurutzean erakutsi zuena. Eta botere horrekin bidaltzen gaitu, zoazte eta egin ikasle nireak herri guztiak. Hau da gure misioa. Baina gaur ospatzen dugunak badu beste sakontasun bat ere. Jesus zerura igo da, eta nolabait gu ere berarekin igo gara. San Agustinek irakazten digun bezala. Kristok ez zuen zerua utzi gugana jaitsi zenean, eta ez gaitu utzi zerura izuli zenean. Bera bakarrik jaitsi zen errukiz, baina ez da bakarrik igo. Gu ere berarekin igo baikara graziaren bidez. Berarengan guk ere parte hartzen dugu bere garaipenean. Horregatik, jada zeruko herritarrak gara. Zerua ez da urruneko zerbait, irekita dago guretzat. Horrek esan nahi du, gure bizitza ez dela lurrean bakarrik geratzen. Aitzitik, zeruko aintzaren parte gara, eta horregatik, deitua gaude zeruko gloria lur honetara ekartzera. Gure hitzekin,
gure keinuekin, gure maitasunarekin. Askotan pentsatzen dugu hori apostoloentzat bakarrik zela, baina ez, gu ere bidaliak gara. Gure eguneroko bizitzan, familian, lanean, lagunen artean, Jesusen lekuko izateko. Ez hitz handiekin bakarrik, baizik eta bizimoduarekin. Barkatuz, entzunez, lagunduz, justizia bilatuz. Apostoluen egintzetan ikusten dugu nola gelditzen diren zerura begira, Jesus desagertzen denean. Eta engeruek esaten diete, zer egiten duzue zerura begira? Mezua argia da, ez gelditu geldirik, ez geratu nostalgian. Jesusek konfiantza jarriz du zugan eta mundura bidaltzen zaitu. Eta hemen dator gakoa, lurrean bizi gara, baina bihotza eta gogoa zeruan jarrita. Hau da gure bokazioa, Kristoren antzera berrituak eta eraldatuak bizitzea. Gainera, Jesusek berak agintzen digu, ni zuekin nago egunero, munduaren amaiera arte. Hau da igakundearen sekretua. Fisikoki ez dugu ikusten, baina espirituz presente dago. Eta presentzia hori Elizaren bidez, sakramentuen bidez, eta bereziki maitasunezko ekintzen bidez egiten da errealitate. Igakundeak gogoratzen digu gure azken helmuga zerua dela, baina bidea hemen egiten dugula. Ez gara ies egiten duen eliza bat, baizik eta munduan presente dagoen eliza, itxaropena, fedea eta maitasuna zabaltzen dituena. Senideok, ez gaitezen geratu zerura begira, baizik eta jaitsi dezagun zerua lurrera. Jaitsi dezagun maitasunezko keinu txiki bakoitzean. Sinisten dut, jangoiko aita guztedun zer lurren egilea. Sinisten dut areseme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu, eta Andre Maria Virginia gandik jaiozena. Ponzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeroetara igo, eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen ekartasuna, pekatuen barkamena, araiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Begira, diezaiogun Kristo gure apaiz nagusiari, eta eskar diezaiogun lagun diezagula zerutik gizakien aldeko beharretan. Kristok bere aintzaren errege aurkitik lagun diezaiola munduaren erdian ari den elizari, eta lagun diezaien fededunei zeruko ondasunak maitatuz mundukoak erabiltzen. Eska diezaiogun jaunari. Kristok lurrean jasoa izatean denak berarengana erakarriko zituela agindu zuenak. Ager diezaiela bere izena oraindik
ezagutzen ez duten guztiei. Eska diezaiogun Jaunari. Kristok bere garaipenaz aitarekin bat egin gaituenak, bete dizan itxaropenez, era guzietako minak nozitzen dituzten guztiak. Eska diezaiogun Jaunari. Kristok zerura jasoa izan denak, izur dezala guregan Espiritu Santua egiazko zerbitzari izan gaitezen munduaren erdian. Eska diezaiogun Jaunari. Jainko aita guztiduna, Kristo zure semea piztu duzu, eta gauza guztien jaun egin duzu. Emaguzu, fedez eskatu duguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun autoduzio batean, Eliza osoaren oparea jainkoari eskaintzekoan. Opari hau jauna, apalik ezaintzen dizugu, zure semearen zerura igotzea ospatzen dugun egun honetan. Misteriozko hartu eman honen bidez egizu, berarekin batean zerurako piztu gaitezela. Errege bizi bai da, gizalde eta gizaldetan. Jauna zurekin. Eta zoren espirituarekin. Gora bihotza. Jauna gandazano. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri. Jesus jauna, errege ospetsua, pekatuaren eta eriotzaren garaia, aingeruak arriturik, igo da gaur zeru goienetara. Jainkoaren eta gizonen bitarteko ezarria izan da, eta munduaren epaile eta jaunen jaun egina. Zerua doa, ez gure gitza izate apaletik urruntzeko, baizik guri itxaropen bizia emateko. Geu ere, haren gorputzeko atal geranok, joango gerala egunen batean, bera gure burua sartu den erreinura. Horregatik, pazko pozez gainezka dode, gizon emakume guziak mundu zabalean. Zeruko indar eta engeru guziek ere, horregatik dute beti zura aintzaren gorespena kantatzen. Amona ingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santua zera, jangoiko gure amonera,
zeruka lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, Osana kanporalpena, bere ikatua orainka beti guregana datorrena. Osana zuri zeru goietan, Osana kanporalpena, bere ikatua orainka beti guregana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza gata, zuentzat emango dira. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien izanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ugia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun sora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin eta lizgizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arizazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritzazagun jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure erizkide izan diren santokin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkan, zuri haita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaziak agindutarak utziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure zeruan bezala nurrean ere, emai guzua, egun ontako ogira,
zabaltzen diegu ez gero. Ez gaitzazu taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen gure pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala. Emaiozu elizari pakea mamatazuna, erregi bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren hilotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren hilotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren hilotxa, entzen duzu pekatua, emaiguzu pakea. Ona men jangoikoaren hilotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez nahi senyor zure etxean sartzeko, baina zazuz bat eta zendatuko naiz.
egin dezagun oto ez. Jainkoa guztidun betierekoa, lur honetan bertan ematen dizkiguzu zeruko ondasunak. Egizu, gure indar guztiz ahal egin gaitezela, Kristorekin bizi izaten, berarengan eman diguzun ezkero, zure jainkotasunean, zeurekin bat egitea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Bedenka zaizatera jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoaze jaunaren pakean. Dure